Kaixo, bueno, gaur aurkeztu nahi dizuedan liburua Minan izeneko liburua da, Sus argitaletxeak argitaratua, eta kasu honetan Amets Arzaius eta Ibrahima Balderen artean idatzidako liburu bat da. Ibrahima Balde gazteginear bat da, eta bere esperientzia kontatu zion Amets Arzaiusi idatziz kontatu duena liburu hontan. Beraiek Irungo Harrera sarean ezagutu zuten elkar, eta Minan da anaia txikia Ibrahima Balderen jatorrizko hizkuntzan. Beraz, bere historioa kontatzen du eta bere anaia gaztea nola bilatzen saiatzen den eta bere bilakaera guztia gaur egungo egoerara iritsi arte. Horrelako historioak oso beharrezkoak iruditzen zaizkit. Etorkin guztien bizitza balioan jartzeko, bizitza jokatzen duten guzti horiek ikustarazteko, eta, bueno, benetan guk gure txiki horretatik eragiteko egoera hauek gehiago gertatu ez daitezen. Ta besterik gabe gomendio hau zuentzat, pertsona bezala begiak irekitzen laguntzeko.